Gaurko prestatu dugu 3x3 kaleko saskibaloi partidu batzuk edo, torneo bat bezala, helduena goizean eta umeentzat arratsaldean. Eta elkartu geanak 8 izan geha, binaka egin dituko partiduak, eta hementxe geha, goiza pasa, paella da egin baino lehen. Saskibaloia beti eskatu ditugu kanastak eta saskibaloian inguruan beti egin ditugu aktibidadeak edo jarduerak, ez? Eta atzo ostegunean ere erabilizian, portalen arteko jinkana bat bezala egiten dugu, eta atzo umen jolasak zian, baina gaur berriz ere saskibaloia eta gero atxaldena toka egiten dugu, eta beti dago zerbait horrela kirolaren inguruan edo, pixka bat auzoko jende animatzeko, ez da, parte hartzea. Antolatu dugu azalduan jendearen arabera, ez? Atzo ere bai afaria izan genuen, gero dantzaldia, umek ere egin zituzten saio batzuk, eta azkenean jendea berandu ohera, gero gaur altxatzeko ere komeriak, eta asteburua pixka lasai hartzeko, animatzen janak etortzen gea, eta antolatzen dugu aldeguna dagonarekin, eta kito. Bentsat zerbait egitea eta auzokoen artean ondo pasatzea, hori da helburua. Auzo sortu zanetik, beti egon da, ez, auzokoen arteko giroa eta gauzak egiteko gogoa, orduan horrekin jarraitzen dugu eta hori sustatzeko, bai, hau moduriko berena iruditzen zaigu dela. Hombre, azkenen auzoko jaiak beti dira animatzeko momentu bat, ezta? Eta oso ondo, egia esan saskibaloien lagunekin da gure aldeenekin, dena perfecto, gustora. Auzoan guztua eta, saiatu geha, eta gaizki ukatu, baina, postik, guztua gaude, lagunek eta jazta. Momentuz ondo goaz, erresa da, eta inglesen kontra jolastea, ez, beti da erresa goa. Bukatze dugu partidua eta urrengo partidua eta, a ber,